Nire herria. Nire herriko zerua ez da laua. Hodeiek loditzen dute. Ezer ez da laua nire herrian. Zenbat gris eskutatzen den hodei bakoitzean. Nire herriko zeruak pisu handia du. Justo hemen, zorbaldaren eta lepoaren artean nabaritzen da gehien. Eta hodeiak nire herrian beti daude norbaiten gainean deskargatzeko prest. Nire herriko lurra milaka simurretan dago tolestua, eta tolezduren gerizpetan biziraundu nire herriko hitzak. Nire herriko jaioberriek zaharren ahotsa dute. Nire herriko hitz asko lurrazpian daude. Kanposantuan hasi dira elkarrizketa asko nire herrian.